Errenteriara joana da Oiane Egurtza lankidea. Errenteria, Oiane Egurtza, kaixo, egunon? Egunon. Jantziaren zentrora joana zara, jantziaren zentrora, aurreneko erakusketa jarria dutelako bertan, 3 sortzaileek beren lanak eraman dituzte, eta birekin egin duzu itzordua, ezta? Hori da, hain justu ere, Anega Jaterekin eta saioa Matxainekin egin dut itzordua, hemen dauzkat biak, egunon bioi neskak. Kaixo egunon. Kaixo Donostiatik eta saioa. Manu begira, errenteriarrak biak, eta hortazaritu gara izketan, herrian bertan azetxoko polita daukazuen, jantzi kontuak eta gustatu ezkero, ezta? Bai, Izanak zineten lehen hemen. bai. Bi hitzetan esango diguzue, zer dago hemen goian, gu sarrerako solairuan gauden, baina hemen goran zer dago? Jantziaren zentroan, normalean, iraultza taldearen kolekzioa erakusten dute, eta gehien bat tradizio jantziak erakusten dute, Euskal Herriko mailako jantziak, eta ere Europa mailako eta beste aroko jantziak ere izaten dituzte. Bai, batzuk herrixeak ibiltzen zituenak eta beste batzuk goi mailako beste traje batzuk, ezta? Beno, zuek biok elkarren ondoan lan egiten ohituta zaudete, nun egiten duzue lana? Torrekuan egiten dugu lan, inkubadura bata, jende sortzailea dago, bere proiektuak aurrera egiteko. Eta hortaz, zuek sortzaile ere bazarete izan ere, erakusketa honen informazio irakurtzen hasi ginela ikusi genuen, ehungintzako sortzaile eta duda etorri zitzaigun, baina hauek moda diseinatzaileak dira, bai ez sortzaileak nola deskribatzen duzue, zuen burua? Azkenian, ehungintza ez du bakarrik diseinatzaile bat egiten. Ehunak egiten dituztenak ere barruan sartu daitezke, edo ehungintza arloaren munduan hartzen dituzten sortzaile sartu daitezke. Orduan, moda diseinatzaile bat gauza bat da, eta beste sortzaile batzuk ere ehun munduan ere sartu daitezkegu. Beraz, guztu zen esango badugu, ehungintzan sortzaile zarete. Bai. Hori da. Beno, eta mentxe jarri duzue, aurreneko zelkarrekin, erakusketatxo bat, hitzez esango dugu, eta aurrera begira, 7 jantzi ditut, 4 batenak 3 bestearenak, eta atzean gero bada beste instalazio bat, hori aurrera xeago aipatuko dugu, beren beste lankidero, elkarrekin lan egiten du batena, eta ez dakit nondik hasi, ezkerretik hasiko naiz saioa, zure txanda da, 3 jantzi daude hemen, 3 look, zuek esaten dio zuen bezala. Konta iguzu, kolorez, ehunez, itxuraz, zer dira? Hemen dauzkagun 3 look hauek, Hortzimuga kolekzioko parte dira. 2 look, hasierako 2 lookak kaleko arropa dira, eta beste 3garrena bereziago soinekoa da. Ez dugu esan, Saisuo marka da zurea, Bai. nondik, Saisuo hori. Saisuo. Hitz jokoa da. Sain ere izenatik dator, Saikoa. izenatik, hori da. Ta suo, inglesez josi zu da, orduan olako jokua da, saisuo. Beraz, Saisuoren Hortzimuga kolekziotik, 3 adibide ekarri dituzu, kalerako modukoak 2 esan duzu, kolorez oso pastelak. Bai, nire, markaren berezitasun bat kolore hoie dira. Normalian beti kolore askoko kolekzioa dira, normalian beti pastelara juten naiz. Eta, Hortzimuga koloreak isladatzen didaten kolore horiek erabili ditut kolekzioan ere. Hemendik hasita, uste genuen luze bat zela, baina falda pantalon esaten zaiona da. Bai. Jertxe batekin, kalerako apropos. Bai, hori da. Adibidez, Hortzimugaren inspirazioa ere kostumbrista jantzi horiek, jantziaren zentroan erakusten dien ere jantzi horietatik inspirazioa hartua dago, nekazari eta
arantzale uniforme hoienak. Bai, entzulek idea bat egiteko esango Bai, diegu, hori da. baserritar traje horien gona luzeak eta pospolin traje bera. horren Hori, moduko, bai, bi hori arrastotxo da. edo izaten dituzte azpialdean, Hori da. gisa horretakoa dela, baina urdin pastel batean bat, eta Hori da. beste txaketa luzearen behikaldeak ere baduela alako ukitu bat. Bai, osea, inspirazioa iraganetik hartzen dut, eta egunerako kartzen ditut. Orduan, gona hortikan inspirazioa hartua, orain falda pantaloi hori sortu dut. Eta hirugarren pieza zurea berdea da, transparenteagoa, eta hauek kalerako ziren bezala, hirugarren hau nahiko irudikatzen duzu. Azkenean, erakusketan nahi nun ere pieza bereziago bat egin. Ari gara hizketan, diseinatzaile gazte hauekin, sortzailea dira, esan digute, eungintzan ari dira eta sortzaile dira, han Gajate eta Saioa Matxain eta beraien sorkuntzak errenterian daude ikusgai, errenteriako jantziaren zentroan, eta ari zitzaigun Saioa bere lanak aurkezten, Saioa bere izen komertziala esango dugu Sai Zuo da, eta 3 jantzi eraman ditu errenteriako zentrora, 2 kalerako izango liratekenak, eta 3. eginen esplikatzen hoian, pixka bat bereziagoa, ezta? Momentu bereziagoetarako edo. Hori da, okazio espezialetarako soineko luze bat da, berdea esan bezala, eta berari zitzaigun alfombra gorriak eta denetik aipatu dizkigu. Bai, hori da. Halako okazio berezi baterakoa. Eta okazio bereziak aipatu ditugu, eta aneren sorkuntzak orain anez zure txanda izango da, horiek bai, erabat direla ona ekarritakoak behintzat bai, ezkontzetarakoak esango dugu, edo gisa horretako ospakizunetarako. Hori da, orain arte, neurrira egindako jantziak egiten aritu naiz, eta torrikuan sartu naizenetik, nire marka propioa kolekzio bat egin nahi dut, eta soinekoak ezkontzetarako, bataioetentzarako. Zure markara aipatu beharko dugu izenez, Bai. Gajate zara, ane Gajate gago, eta markak bukatu du izaten, Ane gago. hori da, bigarren abizena jarri diogu, Bai. ezta, aurrenekoak kenduta. Hori da, bai. Eta hemen dituzu, hori ikusi ditzadan 3 soineko, eta beste konjunto bat, galtza luze, eta goikoari nola esan behar diogu, top bat? Bai, topa. Soinekoak, kolore bizikoak dira, pixkat pandemia honi aurre egiteko kolore biziak aukeratu ditut kolekziorako, eta, oihalak kalitatezkoak dira, tul bordatuak ere erabiltzen ditut, gutxi gora bera horrela. Orain arte esan duzuen kargu zaritu zarela, Hori da, bai. zertzara kuadrillako guztiak jazten dituena ezkontza baterako? Bueno, bai. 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 Eta Bai, jendeak bai. izaten du alako hainbesteko kapritxorik, nik izango den jantzi bat nahi dut alako okasiorako. Badaude, bai. Hori ordaindu egin behar izaten da. Hori bai. Hori bai. Baina jendea hori, egun berezi bat eukitzean, guapo sentitu nahi dute, edo ezakit, zerbait berezi eraman nahi dute, bai. Aipatu dugu torrekoa esaten duzu hori, abian izeneko coworking toki bat da, ezta? Eta 3. Hori da. lagun bat izaten duzuela lanean, eta berak ere ona ekarri du, 3. sortzaile horrek lana, baina ez dira arropak, ez dira zuen kasuan bezala arropa piezak. Hemen instalazio bat esango dugu, ezta? Batetik, eta ea nola azaltzen dugun. Gasaren kontrako maskara bat jarria duen, ez dakit bat, txorimalo gixako bat, burutik bera txirikorda luze bat, zintzilik duena, eta atzean ageri dira, denda kate handietan enkarguak egiten ditugunean alako poltsa handi horiek, baina eta berriz erabiltzen direnak, eta baita 3 traje, 3 jantzi, txikitan erabiltzen genituen rekortable horiek izkinetan izaten dituzte, puska txuritxo batzuk, Bai. alakoa jarri dizkiete jantzi hauei. Beno, instalazio hau zer da, zer erakutsi nahi duzuen
Izena ere ez diogu jarri, nola da ba? Ruben, ez da? Ruben, bai, Ruben Pantiga, Pantiga. Asturiarra da. Zer adirazi nahi duzuen lagunak honekin? Industria textilaren kontsumoa eta jasangarritasun eza hori salatu nahi du. Kritika bada. Bai. Gizartean zenbat kontsumitzen dugun, zeinen erraz jantzi eta zokoratzen ditugun arropak, izena ere beresia jarri dio, kostura kamikaze. Bai. Bai. Hori bere Horrekin dena marka, esana bere dago. marka da. Hori da bere marka. Bai. Ados. Nola kamikaze Eta esan du? zu gainerakoan, zertzarete, txiki-txikitatik kostura kamikaze, biakkarekin idatziak, eta kamikaze bazetaz. Kostura kamikaze. Oso ondo. Hori da bere proposamena. Eta galdezkari nintzen saioari eta aneri txikitatik izan ote zareten zuek arropa zale, eta ez dakit, zuek denbora pasa botoia josten izaten ote zen. Bai. Bai, ni txikitatik marrasten nun, eta alnun arratsalde guztia hor... Barbiei arropa... Barbi arropa jartzen. Egiten, bai. Eta beste horietakoak, rekortable horietakoak ere bai? Bai, ni holako rekordarak izaten nitun, bai. Ni ez, ni beste ez. Eta ni ere sortu. Hori bai. Pero igual revistetan Jostailuan ateatzen nekan, bai, hori da. Hori bai. Jostailutxo bati zuek egiten zen izkioten, paperez, bere Hori da. soinean jarri beharreko guztia. Gure Bai. diseinuak. Claro, Hori goiz da. hasi zineten, diseinuan. Bai, Bueno, bai bai. txikitatik. Eta gehien zerrekin disfrutatzen duzue? Ez dakit, ideiaren bat etortzen den garaian, ondoren diseinatzen, josten, zer da langintza guzti honetan gehien gustatzen zaizuen fasea? A ber, saioari esaterako aurrena. Prozesu guztia gustatzen zait. Barka azkenian, gu diseinua ikasi dugu, eta normeran diseinatzaile bat askotan diseinuan gelditzen da. Inspirazioa bilatzen du, kolekzio bat esortzen du, eta gero ja patroigintza egitera eta jostera igual beste batzuk eramaten dituzte. Azkenian prozesu guztia eramaten dugu. Eta igual ere prozesu guztian sartzen gea hori baita gustokoa daukagulako. Eta aneri zen egiten zailena, akaso? Fase horietan denetan? Zertan zara bilagoa diseinatzen, ala josten? Barkatu, Erraxago zertan aritzen zara? Diseinuren bat buruan duzun hori marrazten, ala marraztu duzun hori ondoren egunetan jartzen? Agian marrazten. Bai? Bai. Gero niri gehien bat gustatzen zait, batzutan, diseinatzen dut zerbait, hasten naiz patroia egiten, gero pasatzen dut ja manikian josten eta hor kreatzen zerbait gehiago, hori da gustokoen dudana. Ze batzutan diseinua hasiera bat dauka, baina gero bukatzen du beste gauza bat izaten. Orduan, prozesu hori batzutan gustokoen dudana da. Eta esan dugu pieza bakanak direla hauek, zuen lan egiteko modua, ez dakit akaso astakariaren bat esango dut, baina hasi eta buka egiten duzue pieza bakoitza edo bat pentsatu dut, baina lehen erdi egin utzi nuen ura jostera noa eta banator berriz beste patroi batera edo nola egiten da lan? Batzutan ala izaten da, nire kasuan. Gehienetan hasi eta bukatu, baina beste batzutan astentzia batekin, aspertzen zera, ez dakit. Edo beste gauza bat okurritu zaizu eta horrekin jarraitzen duzu, gero berriro huelta bestea, ez dakit. Ni batzutan... Ni askotan kolekzio bat egiterakoan, bai pauso batzuk jartzen ditut. Ordu normalian beti ordenatua juten naiz. Disiplina bat jartzen diozu zure buruari. Bai, porque bestela igual galdu egiten naiz. Porque askotan inspirazioan sartzen naiz, hasten naiz inspirazioa bilatzen, eta gauz batzuk ikuste ditut, gero bestera juten naiz, eta hau igual beste kolekzio baterako utziko dut, horten askotan galdu egiten naiz, eta ez badet orden bat segitzen edo, ez dakit, kalendarioan egutegia hartu, eta esan, ona arte, inspirazioa bilatuko dut, gero diseinua egingo dut, eta, benga, patroia ikasiko naiz egiten, eta askotan, patroietan han ere askotan hola egiten du, ez? Patroietan astentzia egiten, eta volumen bat ateratzerakoan, igual gustoko badukatzu, esate duzu, igual hemendikan jarraituko dut. Orduan ere, Eta kontutxo bat, hasi eta buka, halako soineko bat, hor biztan dudan, zure soineko hori, soineko hori egiteak zenbat? Galdera ona. Bai, galdera ona. Ordu asko darama, ze azkenean
hasten zarenetik bukatu arte, ba hori, diseinatu, pentsatu, gero aldatzen duzu ideia, oiala ere aukeratu behar duzu, bi aste, ez dakit. Aste bat, bi aste, ordu pilo bat. Ordu pilo bat. Ordu asko. Bai. Oraintxe baduzue soinean zuek egindako zeo zer? Ez duzu ekarri jantzita? Ez, gaur ez. Ai. Ari nintzen besatzen hori, Ane eta saioaren sorkuntzak, beraien jantziak ikustera joan gaitezkela, Oiane errenteriako jantziaren zentrora, bukatzeko gaizkiez, jenderik gogora ekartzea, ze ordutegi izaten duen jantziaren zentro honek, Oiane? Bai, berari galdetuko diet, apunteak hartu dituzue, ala nik esango dut. Noiz arte eta noiz etorri liteke. Larun bat goizian eta hamaikatetik, ordu bitara, eta larun bat arratsaldetan, 5:00 8:00 Eta ez dituzu ikusten saioa hizketan ari den bezala, ane ondoan eskuekin zenbakitxoak markatzen. Eguna badakizkit, baina orduak pixkat... Bai, zuzen. Eta igande goizetan, eguerditik hasi 12etan eta ordu biak arte, eta otsailaren 28 arte. Bai. Animazazue jendea etortzeko. Bai, Animatu daitezela. Bai, konfinamendu plana oberik ez dago. Bueno. Etorri honea, ikusten dezue pixkat jantziaren zentroa, eta gero zumatira juten zeate pintxo bat edo hartzea. Ederki. Eta hemen sartzen diren honetan, hemen daude zuen aurkezpen txartelak, arditzatela, ikusitzatela jantziak, eta ia norbaitek alako kapritxorik baduen, eta zuei trajeren baten kargatzen dizuen. Hori polita izango litzateke, bai. Eskerrik asko Ane Galjat eta saioa Matxaini. Eskerrik asko, bikote. Zuei, eskerrik asko.